Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 6 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Iker Mundiñano etorriko da Euskalgintzatik datorrena. Euskalgintzatik maiatzaren 16irako manifestaziora deitu dute, Iruñeko auzo guztietan D-ereduko haur eskolak ezartzearen eskaera egiteko, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1917an nahitaezko errekrutamendu militarraren aurkako liga sortu zuten Amerikako Estatu Batuetan, lehenengo mundu guda garaian. Urte batzuk geroago, 1978an, Frantziako estatuan 78ko maiatzeko lehen istiluak hasi ziren, Parisen. Egun berean baina 1979an Deustuko Unibertsitateko ikasleek boikota egin zioten Amerikako Estatu Batuen armadako musika bandari. Eta bukatzeko 1972an Zeanuriko abadeari 150.000 pezetako isuna jarri zioten hildako frankisten omenezko oroitagarria kentzeagatik. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, Euskararen udaberriaren baitan, Euskara Nafar Pirinioetan izeneko hitzaldia egongo da Antsoaingo liburutegian. Euskara Nafar Pirinioetan hitzaldia egongo da Josune Aznarezen eskutik, Antsoaingo liburutegian arratsaldeko 7etan. Ostiralean, alde batetik, Oien Artez poesia musikatua egongo da Karrikiri elkartean. Oien Artez Aiande Oien Arten poesia musikatua eta kantatua antolatu du Karrikirik. Bibi bikotea Pantxis Bidart eta Monsieru Godourekin, arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Beste alde batetik, Euskararen udaberriaren baitan, bertso afaria antolatu dute Bilkulpe elkartean iluntzeko 9:00. Amets Arzaiuz, Saioa Alkaiza eta Sustrai Kolina bertsolariek parte hartuko dute. Izena aldez aurretik eman behar da 012ra deituz. Ostiralean baita ere, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:00 laurden gutxira arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan deiadarren kontzertua egongo da. Larunbatean, alde batetik Iturramako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte, ispilu apainduak sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko ditugu irudimena akuiatzeko eta gure alderik sortzaileena indartzeko. 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da, heldu batek lagunduta joan beharko dira. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte joko txukun lantegi jolasa egongo da, Utxun txalaparta taldearen eskutik. Modu ludiko batean, txalapartaren oinarrizko arauetara gerturatzen saiatuko gara lantegi honetan. Ohiko kolpeak eta aur eguneko txalapartaren inguruko hainbat ezagutza. 5 eta 10 urte bitartekoentzat. Gainera, Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:00 zazpiak arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan, munduari itzulia 80 egunetan izeneko objektu eta txontxongilo antzerkia egongo da. Paseparto urtek milaka lan izan ditu bere bizitzan zehar. Zaldizkoa, trapezista, zirku batean suhitzaile, inurri domatzaile, gaur egun garbitzaile lanetan dabil, baina edozein aukera aprobetxatzen du bere bidaietako pasadizoak kontatzeko. Phileas Foggekin batera 80 egunetan munduari itzulia emandako ura barne. Igandean, alde batetik, Julia Fernandez Zabaletaren pastorala egongo da San Francisco Eskola Publikoan. Julia Fernandez Zabaleta pastorala sortu du Zaldiko Maldikok eta 2 egunetan taularatuko dute San Francisco Eskolan. Pasaden maiatzaren 4ean arratsaldeko 5etan eta maiatzaren 12ean goizeko 11etan.
Beste alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean goizeko 12:00 ordu batak eta erdi arte, piztuta euskal kultur begirada 24aren baitan euskal mitologiako pertsonaiak izeneko antzerki espresioko tailerra antolatu dute. Jolasaren eta gorputz adierazpenaren bidez, euskal mitologiako hainbat pertsonaia eta haien gainerako elezaharrak ezagutuko ditugu. Haietan eraldatuko gara eta imaginatuko dugu nola ibiliko edo mintzatuko ote ziren. Halaber, antzerki jolasen bidez, haien istorioak antzeztu eta berriak ere asmatuko ditugu. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako funtzionarioen batez besteko soldata urteko 43.570 eurora iritsi da. Foru administrazioko langileen soldata 19,1 igo da azken hamarkadan. A mailako lanpostuak batez beste 57.187 euroko soldatarekin Nafarroako gobernuko plantilla osoaren 20% dira. Hori koloreko argazkietan alde batetik Monkaiola dugu, Miranda buruan jotzean. Ekintza horrek kanporatzea ekarri zuen. Titularrean osasunak bolada txarrena bizi du. Beste alde batetik jokalariek garaipena ospatzen dute. Titularrean igotzeko urrats erabakigarria. Emakumezkoen osasunak 0-3 irabazi dio Murtziako Alamari. Azkenik, pertsona bat korrika Monrealeko Extreme Igan. Titularrean, Monrealeko Extreme Igan parte hartze errekorra. Erdiko berrian, Nafarroan desagertutako pertsonen erdia baino gehiago 3 egun baino gutxiagoan ebatzi dira. Ezkerreko berrietan alde batetik, Perez Nievasek gidatuko du Ciudadanosen etorkizun zalantzagarria, ekainaren 9 ondoren. Beste alde batetik, 12M, blokeatzeko arriskua duten hauteskundeak. Bukatzeko adingabe bat atxilotu dute Txantrean beste adingabe bati sexu erasoa egiteagatik. Diario de Navarraren argazki nagusian, Nafarroako zergadunek 10 milioi aurreztu dituzte berriztagarrietan eta elektrikoetan inbertituta. 6.000 baino gehiago baliatu ziren onura honetaz PFEZ-aren aurreko kanpainian. Argazki nagusian, Arraseteren haserre nabarmena kanporatua izan ondoren. Titularrean, haserretuak. Galtzen jarraitzen duen osasuna bertan behera utzi zuten epaileen erabakiek. Eskuineko berrietan alde batetik PSC-ek gehiengo absolutua lortuko luke Katalunian erkek beherako batekin. Beste alde batetik argazkian Guaiar eta Carmen golegileen arteko besarkada daukagu. Titularrean, osasunak atzekin ukitzen du finala. Goiko berrietan, batetik, eskailerako meza kanpai joleentzat. Bestetik, Nafarroako ardoaren kofradiaren jaia. Amaitzeko, Deikazteluk bere urre zuriari zerga ematen dio. Gara egunkariaren titular nagusian, fiskalak krimen basatitzat jodu ostiraleko feminizidioa Lapurdin. Jerome Bournier Baionako prokuradoreak krimen basatitzat jo zuen Donibane Loizuneko emakumearen heriotza. Argazki nagusian, Splitter brasildarraren 21. Buesa Arenako sabaian zintzilik dago, beste 4 ele zaharretako elastikoekin batera. Titularrean, baskoiak Tiago Splitterren omenaldia izorratu du. Ezkerreko berrian, EAJak Big Tent Party izateari utzi dio Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Beheko berrietan alde batetik Fatima Simeren hitzetan, gogaitzen duenari ez begiratzeko joera dugu. Beste alde batetik, Netanyahuk uko egin dio sarraskiari amaiera egingo dion akordio bati. Azkenik, Mediterraneoko drama life support ontzitik ikusita. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, ametsa gertuago.
Gure bizitzetako ametsa leloa erabili du Osasunak, emakumezkoen lehen mailara igotzeko kanporaketetan, jokalariak animatzeko eta lehen partidaren ostean, gorritxoak ametsa betetzeko gertuako daude. Huts eta 3 gailendu zuten atzo Alama taldearen kontra Murtzian jokatutako norgehiagokan. Asteazkenean izanen dute itzulerako neurketa Taxoaren. Eskuineko berrietan alde batetik emaitza ez da dena. Sadar futbol zelaian Betisen aurka 0-2 galdu eta gero gorritxoak 13garrenak dira sailkapenean. 34 punturekin eta gainontzeko taldeen emaitzak direla kausa matematikoki salbazioa erdietsi du. Beste alde batetik, ez nioke nire semeari Jose Miguelen bilaketaren zama utzi nahi. Jose Miguel Etxeberria naparraren gorpua aurkitu gabe bukatu da Frantziako landetan egindako bigarren indusketetan. 54 urte dira militantea desagertu zenetik eta bere familiaren belaunaldi batetik bestera pasa da bere bilaketaren zama. Azken indusketa honek ez du berriki hildako naparraren amak jarraitu. Behintzat, oraingoan ez diot amari esan behar izan ez dela Jose Miguelen gorpua agertu, esan du Euskal Herria Irratian Eneko Etxeberriak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Iker Mundinanorekin gaude Euskalgintzatik datorrena. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Opa, arratsaldeon, ongi. Ongi? Ongi bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, maiatzaren 16an manifestaziora deitu duzu, ezta? Bai. Aurre eskolak euskaraz izateko eskubidea bermatzen eskatzeko, ezta? Bai. Eta, lehendabizi, sarrera moduan, azaldu iguzu zer da Euskalgintza? Euskalgintza, Iruñeko Euskalgintza taldetik, natorni, Iruñeko Euskalgintza taldea hainbat eragilek osatzen dugu, hainbat sindikatuk, ELA, LA, beste ilasek, herri ekimeneko euskaltegiak, EKAIKA, sortzen, gurasoek. Eta, aspaldi, duela urte asko sortu zen eragile bat, da Iruñeko Euskalgintza, Iruñean pairatu ditugun eskubide urraketei erantzun bat emateko eta euskaren aldarrikapenak aurrera emateko eta euskaren aldeko borroka egiteko osatu zen talde bat eta hortan gabiltza. Batez ere Iruñeko udalarekin lan egiten dugun eragilea gara eta hortan gabiltza orain tematurik pixka eta haurreskolekin, baina beste hainbat lerro ere baditugu eta hori da. Eta aipatu dugu pixkat arazoa, baina modu sakon batean azaldu dezakezu. Arazoa egun haurreskolekin, batez ere, Nafarroan euskararekin arazo asko dazkago, tamalez. Eta, gorain haurreskolak euskaraz aldarrikatzen ditugu, izan ere egoera gure ustez negargarria da, oso txarra da, egun euskarak pairatzen duen egoera, izan ere hezkuntzarako sarbidea den haurrezkuntza, guretzako berebiziko garrantzia duena, egun udal haurreskolak 12 dira Iruñean, eta gainera gobernuak ere beste batzu ditu, 17 haurreskola dira osotara Iruñean, eta horietatik bakarrak eskaintzen du euskarazko murgiltze eredua. Gure ustez datua izugarria da, eta guk aldarrikatzen duguna, zalantzari gabe, da Iruñeko auzo guztietan euskara ikasteko eskubidea, euskaraz hezitzeko eskubidea, eta beraz auzo guztietan euskarazko murgiltze ereduko haurreskolak aldarrikatzen ditugu. Eta hasteko ze alternatiba proposatzen dituzu ez, igual ez da bideragarria batean haurreskola guztiak izartzea? Bai, guk bihar bertan jarriko inuzke denak euskaraz, baina egia da politikagintza urratsak eman behar direla eta progresiboki eta guk egoera honi aurre egiteko proposamen bat landu genuen, mozio bat prestatzen ari ginen, udalean sartzeko, eta proposatu genuen lehenbiziko urrats gisa ikasturte honetan 3 eskola, Iruñeko 3 auzo desberdinetan murgiltze eredua ezartzea. Kontuan hartuta pixka bat
zera geografikoa ez, izan ere egun guraso askok Iruña osoa zeharkatu behar dute euskarazko hezkuntza jaso ahal izateko, eta orduan pixka bat hortan planteaturik hainbat auzotan eta hori kontuan hartuta proposatu genituen 3 haurreskola lehenbiziko urrats bezala helburua beti izan da auzo guztietan euskarazko murgiltze eredua izatea. Eta hartu dituzue kokapenagatik edo? Bai, kokapena kontuan hartu genuen, uste dugu oso garrantzitsua dela, batez ere uste dugu guraso askorentzako haurreskolak aukeratzeko garaian irizpide garrantzitsuenetako bat izaten dela hurbiltasuna, eta horren arabera egite dute guraso askok aukeraketa hau, eta egun, haurreskola bakarra dugu, eta orduan murgiltze eredua nahi dutenek Iruña zeharkatu behar izaten dute, orduan pixka hori kontuan hartuta, hainbat auzotan eta geografikoki ongi banatuta proposatu genituen. Datu guztian ari zara murgiltze ereduari buruz, baina zer da eta zergatik da hain garrantzitsua? Bai, guretzat eta ez soilik guretzat, aditu askoren ikerketen eta azterketen arabera, hizkuntza gutxitu bat dagoen herrialdeetan ezinbestekoa da murgiltze eredua, hizkuntza gutxitu hau nolabait bizi berritzeko edo ezinbestekoa da murgiltze eredua. Eta halako egoera diglosikoan bizi diren herrialdetan, nabarmena izan da, murgiltze ereduak beti lagundu izan du, hizkuntza gutxitu hau bizi berritzen, eta uste dut Iruñan, Nafarroan, Euskal Herrian beti kontuan izan behar dugula, hizkuntza gutxitu bat dugula eta hizkuntza nagusitu bat dugula, eta orduan murgiltze eredu hau ere oso garrantzitsua da, izan ere gure haurrek, eta denok tamalez, baina gure haurrek batez ere hizkuntza nagusi hau etengabe jasotzen duten gizarteko alor eta esparru guztietan jasotzen dute hizkuntza nagusi hau, eta hau dakar gure egoera honek, eta orduan ezinbestekoa da hezkuntzak lehentasunezko tokia ematea hizkuntza gutxitu honi, eta hori murgiltze ereduak bermatuko luke beste zerk ez. Eta zuek barrutik nola ikusten duzue euskararen egoera Iruñan eta igual Nafarroan? Euskararen egoera gure ustez ez da ona, txarra da. Ziurrenik askotan azken aldian entzuten da, jendeak esan du, kaleetan entzuten dela, eta euskara, baina gure ustez egoera txarra da. Nafarroan batez ere, Nafarroatik hasita, Nafarroan euskararen legea daukagu, eta euskararen legea badakigu zer den, euskararen legeak banatzen gaitu, Nafar guztiok, Nafarroan eskubideak banatzen bereizten ditu jaiozaren tokian arabera, euskararen merezimenduen dekretuak ditugu esate baterako, administrazioko postuetara sartzeko oposizioetan, badakigu, hizkuntza arrotzak baloratu izan direla, eta bertako hizkuntza Nafarroan ere batek edo hitz egiten duen eta berezko den hizkuntza ez dela baloratua izaten, orduan alde hortatik oraindik lan handia dugu egiteko, azken urte hauetan oldarraldi asko izan dira, oldarraldia judiziala, politikoak, sozialak, alderdi politikoa ditugu oso mezu euskarafoboak zabaltzen, epaitegietatik ere euskaren kontrako epaiak ematen ari dira, eta orduan gure ustez oraindik lan handia dago egiteko Nafarroan, eta Iruñaz ari garela gauza bera, lanpostu asko atera beharko dituzke euskaraz, gure ustez, ez da bermatzen euskaraz bizitzeko eskubide hori, oraindik ere, alor gehienetan, askotan esan behar nuen, gehienetan nire ustez, eta orain gatozen gai honekin izugarria da haurreskolen kontuarekin. Guretzat bere biziko garrantzia duena, ze hezkuntzarako sarbidea da haurreskola, guraso askorentzako ere euskararekin pixkat lehenbiziko harreman horiek egiteko lehenbiziko urrats hori, eta egun ez da gure eskubideak ez dira bermatzen, eta hori da nolabait egoera. Eta dakitenen artean, erabilera kontua nola ikusten duzu? Bai, alde batek aipatu dut igual pixka bat kontu legalak eta alderdien kontuak alde hortatik ez gabiltza oso ongi,
Eta zuk aipatutako alde honetatik ere uste lan handia dugula egiteko. Lan handia dugula egiteko gizarte euskaldun bat nahi badugu, argi dago legeak eta garrantzitsuak direla, baina argi dago euskaldunok autu egin behar dugula euskaraz egiteko eta ziurrenik zuk ere ezagutuko duzu euskaraz dakien jende asko, euskaraz hitz egiten ez duena. Eta bueno, hor gabiltza borroka horietan eta bueno, hasi. Eta, aurreskolen kontura bueltatuta, noiztik daramatazue hau eskatzen edo? Pues aspaldiko kontua da, izan ere gaur egun, bezala, udal aurreskoletatik 12tik bakarra dugu euskarazko murgiltze ereduan, beste batzuek lerroren bat dute euskaraz, edo batzuetan ingelesarekin nahastuta, gaztelaniarekin nahastuta, baina murgiltze eredu bakarra dugu eta egoera hau duela 35 urteko egoera berbera da. Orduan borroka honek urte asko ditu. Iruñeko euskalgintzak 10 urtetik gora darama borroka honekin, pentsa, eta EH Bilduen aurreko legegintzaldian urratsak eman ziren, ze Bartzinaren legegintzaldian UPNren garaietan 2 ziren aurreskolak euskaraz, 2 ez zeuden murgiltze ereduan. Gero EH Bilduren legegintzaldian urratsak eman ziren eta 12tik 4 izatera pasa ziren, baina horrek hautsak harrotu zituen eta inposizioaren mezu hura gogoan izango duzuna zabaldu zen, eta orduan gero berriz ere UPNek alkatetza lortu zuenean atzera, baino atzerago egin zuen, eta orduan lehen 2 bazituen, bat izatera pasa ginen, beraz urte luzeko borroka da eta hemen segitzen dugu. Beraz, hobera joan ordez, okerrera jaten da. Bai, eta tamalez ez da gauza berria euskaldunontzako. Eta azken aldian erantzunik jaso duzue? Bai, kontua da, orain gobernu aldaketa eman dela, Iruñeko udalean, aurretik UPN zegoen, Kristina Ibarrola zegoen alkatetzan, eta hor genbiltzala, oposizioko hainbat alderdirekin, EH Bildurekin, Gero Bairekin, zurekin Nafarroa eta PSNrekin hizketan ibili ginen, gai honi buruz, batzuek oso asmo ona erakutsi zuten, aldeko jarrera, besteek ere aldeko jarrera, eta hor genbiltzan pixkat negoziaziotan, mozio bat aurkezteko asmotan ginen, mozioa prestatu egin genuen, lehen aipatu dituzun 3 aurreskola hauek eskatu nahi genituen, aldaketa progresiboa izan zedin, eta hortan genbiltzala gobernu aldaketa eman da. Gobernu aldaketarekin jakingo duzunez, Asironek alkatetza hartu eta handik egun gutxira adierazi zuen legegintzaldiko helburuetako bat zela, legegintzaldi amaieran Iruñeko auzo guztietan aurrek euskaraz ikasteko eskubidea bermatzea nolabait, baina ondoren jaso genuen berria izan zen aurten oraingoz behintzat ez zela aldaketarik izanen. Eta guretzat kolpea izan zen. Eta haiekin bildu gara ondoren eta badakigu asmo ona behintzat erakutsi digute, haien helburua hori dela segitzen dute esaten, baina guk Iruñeko euskalgintzatik hitzak eta asmoak eta guztia baino guk ekintzak baloratuko ditugu eta oraingoz egoera da hau da. Aldaketarik ez da eman, agindu digute aldaketak emanen direla, baina guk hori baloratuko dugu hitzak eta guztiak beharrean. Ondo bideratua dago, baina momentuz ez da. Hori ematen du, baina guk segitu behar dugu, kaleak astintzen, gure aldarrikapenei eusten eta borrokatzen. Eta gobernuan dagoela gure aldarrikapena ez da aldatuko. Berbera izanen da, eta aipatu ezala, oraingoz hau da egoera, eta aldatzen ez den bitartean jarraituko dugu lanean. Eta zer esan nahi du zuretzat euskaraz bizi ahal izateko edo euskaraz bizitzeko eskubidea izatea? Guretzat eta gainera gure planteamenduetan eskubideak oso garrantzitsuak dira eta eskubideak ez dira negoziatzen eta Nafarroan herenak edo oso berezko hizkuntza du euskara, niretzat euskaraz bizi ahal izatea jakina bere biziko garrantzia du, izan ere nik txikitatik jasoan zerbait da, eta ez da
asko pentsatu den moduan gure kapritxoak eta ez dira. Guk pediatra euskalduna izateko eskubidea aldarrikatzen badugu, ez da guk kapritxo hori dugulako, baizik eta gure seme-alabek euskaraz hitz egiten dutelako eta ezinbestekoa delako adibide bat jartzeagatik, ez? Orduan, guretzat ezin gara inoiz sartu ez kopurutan, ez hiztun kopurutan, ez eskari kopurutan, guretzako euskaraz ditzeko eskubidea ez da negoziagarria, ez da merkatuan ola saesketan ibil daiteken zerbait, eskubideak ez dira negoziatzen. Gainera hemen Iruñan zaila da pentsatzea, igual medikura joatea eta lehenengo hitza euskeraz egitea. Bai, izugarria da, ze Iruñan, Nafarroan, osasungintzan zerbitzu medikoa jasotzen dugunon ehuneko handi bat euskalduna gara. Eta merezimendun dekretuan aipatu dut esate baterako, adibidat jartzeagatik, izarren nahi dute osasungintzan batez ere alemana, frantses da inglesa bezalako hizkuntzek balio bat izatea oposizioetan, eta euskarak ez. Eta mediku askorekin hitz egin dugu eta jakina esaten digute, alemanik ez dut sekula hartatu, frantsesez ere igual sekula ez, eta euskaldunak egunero hartatzen ditut, egunero. Eta euskaraz hitz egingo dugu medikuarekin kasu honetan, kasualitatez mediku euskalduna delako, baina euskarazko posturik ez dugu bermatzen, eta Iruñera itzulita, Iruñean ere udal administrazioan gauza bera gertatzen da, euskarazko lan posturik ez dago ia, gehienak hezkuntzakoak dira, jakina D ereduko lerroetan langile publikoak euskaldunak behar dutelako, baina administrazioan esate baterako ez dago ia posturik, eta dauden postuak ez dira euskaldunekin betetzen askotan, eta guretzat oso garrantzitsua da guztia. Eta, manifestazioa hitz egin dugu, baina noiz izango da, non? Bai, manifestazioa datorren maiatzaren 16an izanen da, ostegunarekin, arratsaldeko 6etan, eta guretzako oso data garrantzitsua da, eta eskatu nahiko genioke hemendik, zuen platotik, Iruñeko euskaltzale guztioi, mesedez gurekin etortzeko, ze guk lanean segitu behar dugu, presioa sartzen jarraitu behar dugu, udal gobernuari presioa sartu behar diogu, jakina, haiek ere beharko dutelako, eta orduan oso garrantzitsua guretzat, beraz, 16an, ostegunarekin, arratsaldeko 6etan, Sarasate pasealekuan abiatuko da. Eta zer da espero duzuena egun honetaz? Kriston jendetza espero dugu. Zaila da azken aldian gizarte honetan jende asko mobilizatzea eta, baina guk espero dugu lanean ari gara auzo desberdinetan eta talde desberdinekin, eta beraz espero dugu oso jendetsua izatea eta zarata handia egitea eta entzun gaitzaten gure aldarrikapenak ozen entzun ditzatela, eta hori espero dugu. Eta zuen helburuak lortzen ez badituzue, zerbait pentsatua duzue aurrerago egiteko edo? Guk oso argi dugu, gure aldarrikapenekin urte asko daramagu, eta gure helburuak lortu arte, hau da, Iruñeko auzo guztietan euskarazko murgiltze ereduak ezarri arte, guk jarraituko dugu, kaleak astintzen, mobilizatzen, biltzen, gure aldarrikapenak lau haizetara zabaltzen, eta jarraituko dugu mobilizatzen eta kaleak astintzen, jakina. Iker, mila esker gurekin hitz egitera zergatik, eta jendean ematzen den manifestaziora joatea. Eta mila esker egoera larri hau ere gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei benetan aukera hau emateagatik, eta jende asko biltzen dugun datorren ostegunean, eta elkartzen garen bertan. Ondo segi. Mila esker, hala izan ongi. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, giro freskoagoa izango dugu eta goizean eta gauean euria egingo du. Goizean zerua lainotu xamar egongo da eta oraindik euri apur bat egingo du. Egunak aurrera egin ahala, eguraldiak atertzeko joera hartuko du. Lehendabizi mendebaldean eta gero gainontzeko tokietan. Gauean berriro ere zaparradak botako ditu.
Haizea ipar mendebaldetik sartuko da eta kostaldean biziago ibiliko da, bereziki egunaren bigarren zatian. Eguneko tenperaturak behera egingo du eta balio altuenak 20 gradutik behera geratuko dira kostaldean eta 15 gradu ingurukoak izango dira barnealdean. Asteartean goibeletik jarraituko du ipar partean, baina hegoaldean giroa argiagoa izango da. Zenbat eta ekialderago egon, hodeiak ugariagoak eta trinkoagoak izango dira eta bertan oraindik euri apur bat egin dezake. Bereziki egunaren erdiko orduetan eta arratsaldean. Hegoaldean berriz, hodei geruza saretuago agertuko da eta tarteka eguzkiaz goza ahal izango dugu. Haizean ipar mendebaldetik sartuko da, bolada gogor batzuekin. Kostaldean eta tenperatura maximoetan ez dugu aldaketa handirik espero. Guazen orain parlamentuko galderekin. Unai Ugalde Euskaltzaleen topaguneko zuzendariarekin bildu zen martxoaren 23an eta gai honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Kontuan hartu behar dugu protokolozko bilera bat izan zen, gogoratu behar dugu joan den ez duela 2 aste topaguneak antolatu zuen hemen Iruñean, Kondestable Jauregian antolatu zuela jardunaldi bat, haiek egindako lan bat aurkezteko, eta horrein geroztik hurbildu ziren hona parlamentura hemengo presidentearekin egoteko haien balorazioak aurkezteko, egindako lanaren balorazioak egiteko, eta esan dudan bezala protokolozko bilera bat izan zen, baina guk positiboki baloratzen dugu alde batetik, hemengo ateak, hemengo presidentearen bulegoaren ateak beti normalean beti zabalik daude eta are gehiago halako kasu batean, euskararen alde lan egiten duen talde batentzat. Beraz, positiboki baloratzen dugu, bereziki, suposatzen dugu, haiek egin behar dute balorazioa, topagunaren aldetik egin behar dute balorazioa, baina pentsatzen dugu haientzat ere positiboa dela ikusgarritasun berezia ematen dielako, hurbiltzea, hemengo presidentearekin egotea, haien lanaren ondoriak orkestea, ikusgarritasun ematen dio bai taldeari eta bai euskararen alde lan egiten duten orokorrean talde guztiei, alde horretatik pozik. Kontuan hartuz gainera, hemengo komunitatean, Nafarroan, estatus politikoan, parlamentuko presidentea bigarren persona da, lehenengoa da gobernuko presidentea, lehendakaria, eta bigarrena kasu honetan parlamentuko presidentea Unai Ugalde. Beraz, alde horretatik haientzat ikusgarritasun berezia, eta hemendik jakin izan dugunez, ohar prensa baten bidez beti egiten dela, Unai Ugaldek presidenteak zoriondu zuen taldea egindako lanarengatik eta animatu zuen euskararen alde lan egiten jarraitzeko. Kontigo zurekin koalizioatik, Unai Ugalde eta Euskaltzaleen topaguneko bilerari buruz balorazio positiboa egiten dugu. Gure koalizioatik beti gaude euskara sustatzen duten politikaren alde. Euskararen erabilaren normalizazioaren alde eta euskararen ikaskuntza sustatzeko ariketaren alde. Parlamentuko webgunean irakurri dugu berria, Unai Ugalde bildu dela, Euskaltzaleon topagunearekin, eta jardunaldian zabaldu ziren mezuak eta aurkeztu zuten txostena aurkeztera etorri zirela topagunekoak. Eta berri hona iruditzen zaigu, badakigu topagunea biltzen ari dela Nafarroako alderdi politiko eragile eta ordezkari instituzional desberdinekin, edapen lan hori egiten ari dela, eta egokia iruditzen zaigu parlamentuan ere lanketa hori egitea. Irakurri dut berrian Unai Ugaldek konpromiso hartu duela parlamentuan jasotako informazio hori zabaltzeko eta topaguneak egin duen lan hori edatzeko. Beraz, zain geratuko gara, informazio hori jasotzen dugun eta zergatik ez, parlamentuan gai horri heldu eta alderdi desberdinen artean
eztabaida bat egon liteke edo planteamendu orokortu bat. Aipatu dugun, duela 2 aste topaguneak jardunaldi batean aurkeztu zuela azken 3 urtetan egindako lanaren emaitzak, eta hain zuzen horri buruz, horren aurkezpena izan zen. Gogoratu behar du 2021 batean egin zela Nafarroan azken inkesta soziolinguistikoa, eta horren aritik ikusten euskararen suspertzearen alde 30% inguru alde zegoela, 33% ez alde ez kontra, eta zoritxarrez 37% kontra zegoela, euskararen suspertzearen kontra. Halako datuak eman ziren ere 7 urte lehenago, 2016an egindako inkestan, pixka okerragoak ziren euskararekiko, eta horrek kezka handia sortu zuen taldearen barruan, eta horrexatik pentsatu zen zerbait egin behar zela egoera horri edo pentsamendu horri buelta emateko, eta horrexatik egin zioten lanari. Hasieran urte hartan bertan, 2021 batean antolatu zuten jardunaldi ireki bat, eta horretan 100 pertsona gutxiokora parte hartu zuten, pertsonak hartu zuten. Gero, hurrengo 3 urteetan lan ezberdinak egin dituzte, haien artean kontraste foroak antolatu zuten, erdaldunekin, Nafarroako toki ezberdinetako jende ezberdinarekin, eta azken aldi honetan bereziki eragile soziopolitikoekin banan bildu dira. Ikusteko zergatik ematen ziren halako emaitzak, zergatik populazio parte handi batek euskaren kontra jartzen zuen haien burua, eta aztertzeko, eta bereziki bilatzeko diskurso berriak, argudio berriak, eta hain zuzen ere hori da duela 2 aste aurkeztu zuten haiek diskurso eta argudio berriak bilatu dute, eta haien artean aipatu dute bereziki empatia landu behar dela, gure ganatzeko une honetan ez alde edo ez kontra eta kontra daudenak hurbiltzeko euskararekiko hurbiltzeko, ezta? Eta horretarako gai ezberdinak agertu ziren, bai diskurso horietan bereziki empatia hori lortzeko, bizikidetza, heterogenetasuna, elkartasuna, bereziki orain arte izandako diskursoen kontra borrokatzeko. Batzutan bota da euskara inposatzailea dela, edo inposatu nahi dela, edo hildo horren agertzen diren mezuak kontra borrokatzeko bereziki. Legebiltzarreko webgunean irakurri ahal izan ditugun prentsa horraren arabera, badakigu euskaltzaleen topaguneak Unai Ualderi 3 urtetan egindako ikerketa lanaren ondorioak aurkeztu zituztela, ez? Eta euskararen errealitatea soziala aztertzeko asmoz ikerketa zen, eta horien iritze eman zioten Unairi. Bereziki diskurso eta argudio berriak bilatu behar dira, ez da uniformazioaren kontra diversitatea, aniztasuna, bereziki jendeari, gizarteari erakusteko euskaldunok ez garela bloke homogeneo bat, diskurso bakar batekin baizik, eta euskaltzaleon eta euskaldun artean denetatik dago. Logikoki jardunaldi batetik edo batean ezin dira bilatu formula magikoak, eta hemendik aurrera lan egin behar dira arlo guzti horietan, eta hori da zuzen ere bilatzen zena jardunaldi horretan, ez da? Egin da lana, egin da inkestak, jakin izan dira inkesten emaitzak, eta horren geroztik egin da lan bat, jakiteko zen motako bide berriak hartu behar dira, horri buelta emateko, ez da, emaitza horiei buelta emateko. Eta horretarako jarri diren mahai gainean hainbat gai aipatu dana, empatia lortzeko, hori bereziki argudio berriak, eta horien artean aniztasuna, balore berriak, bizikidetza, elkarbizitza,
uniformizazioaren kontrako beste motako diskursoak. Eta bereziki gure aldetik balioa jarri nahi dugu egindako lana garrantzitsua delako azken 8 urteetan gogoratu behar du 2015ean adibide pare bat jartzearen. Bereziki helduen euskaldunizaziorako urte hartan, UPNeko azken urtean, Nafarroako aurrekontuetan, helduek euskalduntzeko beketan 0 euro zeuden urte honetarako, 2024ako 355.000 euro daude beketan helduak euskara ikasi ahal izateko. Edo euskaltegientzako urte hartan 2015ean Nafarroako aurrekontuetan 0 euro zeuden aurrekontuetan, eta urte hontarako berriz 2,5 milioi daude. Horrek esan nahi du, praktikan jarri dira politika publikoak euskararen alde, eta hori oso garrantzitsua da. Hori da egin daitekena hain zuten ere instituzio publikoetatik lagundu, kanpainak egin eta bereziki diru laguntzak ematea hori bideratu ahal izateko. Eta gero bestaldetik ere, gogoratu behar dugu, lehendabizikoz 2015ean hemengo Nafarroko lehendakaria euskalduna zen. Usue Barkoz euskalduna da, eta berak aprobetxatzen zuen bere diskurso guztietan zati bat behintzat euskaraz aritzeko. Hori oso garrantzitsua da euskara prestigiatzeko non nahi, eta hori da entzuten ere berak egiten zuena. Gogoratu behar dugu, zorionez mendeetan zehar euskararen galeraren arrazoi bat izan dela prestigioaren galera, ezta? Horri esker, alako persona garrantzitsuei esker, haien erabilerari esker, egin batean prestigiatzen da berriro, eta horrezatik garrantzi hori. Eta kasu bera, gertatzen da, urte horretatik aurrera, hemengo parlamentuko lehendakariarekin, bai lehenengo 4 urteetan Ainhoa Aznarezekin, eta oraingo honetan Unai Ugalderekin. Beraz alde horretatik, alde batetik prestigio eta beste aldetik diru laguntzak eta kanpainak euskarren alde. Gure koaliziotik normalizaziora alde jotzen duten jardunaldiak eta ekitaldiak sustatu nahi ditugu, ez? Gure herrialdean euskara normalizazioarekin erabil dezakete herritarrek eta horrelako ariketak normalizazioarekin bizi izateko. Euskaltzaleen topaguneak jardunaldi bat antolatu zuen 17an, hori jakina da, edapen handia izan du jardunaldi horrek, prentsan eta bestela ere, eta oso eskertzekoa da topaguneak egin duen lana 3 urteko lan prozesu baten ondorioa da, adituekin bildu da, euskaltzaleen eta euskalgintzaren arloko jendearekin, eta ondorio batzuetara iritsi dira. Euskalgintzan eta euskarari dagokionez erronka berriak ditugu, eta ezin gara tresna zaharrekin ibili, horregatik egokitu behar ditugu gure tresna, gure diskurtsoak eta gure hildoak. Eta uste dut gako garrantzitsu batzuk eman dizkigula Euskaltzaleon topagunea, gainera Nafarroaren ikuspegitik, Nafartarron ikuspegitik eta Nafar identitatearen ikuspegitik. Eta topaguneak eman dizkigun gakoak dira, jarri behar dugula euskara elkarbizitzaren erdigunean, aliantza politiko eta sozialetarako oinarria izan behar dela, euskara ez dela erabili behar liskarrerako eta gatazkarako, bai gatazka zentzu positiboan eta demokratikoan eta gatazka modu naturalean hartuta elkarbizitzak konpontzeko eta adostasunetarako iristeko tresna gisa bai, baina bestela ez. Eta hori,
Euskaren ekosistemaz, mintzo da topagunea, eman behar diogu Euskarari ekosistema bat, eman behar diogu espazio bat, eman behar diogu garrantzi bat, eta topaguneak eman digun beste gako bat dela, behar dela Euskaren ezagutza unibertsalerako parametro berri batzu behar direla, Nafar guztiok izan dezagun aukera berdintasuna Euskara jakiteko eta erabiltzeko. Topaguneak eman digun beste gako bada Euskarak behar duela estatus propio sendo bat, Nafarrak bereiztuko ez dituena aurrera jotzeko, eta guk EH Bildutik hor arreta jartzen dugu, elkar bizitzaren erdigunean Euskara jartzea eta aliantza politiko eta sozialak bilatu behar direla. Baina estatus juridiko sozial horri ere bai. Uste baitugu Euskaren legeak, 86an onartu zen, eta onartu zenetik ia 40 urte pasatu dira, eta Nafarroa zatitu zuen 3 eremutan, beraz, estatus juridiko desberdina izan dugu Nafarrok, non bizigaren kontuan hartuta, eta horrek ekarri duela nolabait Euskararekiko atxikimendu desberdin bat, eta Euskararekiko iritzi desberdin bat, eta bateratasun falta bat, beraz, hor jartzen dugu guk arreta. Bai, datorren ostegunean osoko bilkura izango du beti bezala parlamentuan, eta zuzen ere gero abaitik bi mozio aurkeztuko ditugu, baina bat azpimarratu nahi dut bereziki. Eskatuko diogu estatuari politika publikoak bultza dezan memoria demokratiko eta historikoaren alde. Ikusten ari gara azken aldi honetan zoritxarrez atzera pauso nabariak ematen ari direla hainbat tokitan, adibidez Murtzian, Aragoian, Gaztela Leonen, hain zuzen ere eskuinak boterea duen elkargoetan, komunitatetan atzera pauso nabariak ematen ari dira arlo horretan, eta hain zuzen ere zorionez ez Nafarroan, gure komunitatean, eta horrexegatik eskatuko diogu estatuari hainbat neurri hartitzala horren kontra borrokatzeko memoria hori demokratikoa eta historikoa bizirik mantendu ahal izateko. Kontigo zurekin koaliziotik gogoratzen nahi dugu maiatzaren batean langilearen nazioarteko eguna dela. Herri honetako gehiengo sozial langileak kalera atera behar dugu sistema sakontze demokratikoa eta justizia sozial handiagoa eskatzeko. Horretarako zenbait gauza aldatu behar direla uste dugu. Alde batetik, botere judizialaren kontseilu nagusiaren premiazko demokratizazioa. Bestaldetik, Mozal legea berehala indargabetzea. Eta azkenik, informazio egiazko izateko konstituzio eskubidea bermatuko duen baliabideen legea egitea. Gaur aukeratu duen gaia, hortaz hitz egiteko da 2 urteko geleen afera. Aurkeztu baitugu mozio bat datorren ostegunean eztabaidatzeko eta bozkatzeko. EH Bilduk apostu garbia egiten du 0-3 zikloaren ikuspegi integral osoaren alde, eta iruditzen zaigu 2 urteko gelak modu pilotoan eta modu segregatuan eskaintzea ez dela egokia. 0-3 zikloari zor zaiolako nolabait ikuspegi orokor eta bateratu bat. Beraz, aurkeztu dugu mozio bat, ostegunerako, eta horretan jarriko dugu indarra. Eskatzen diogulako Hezkuntza Departamentuari egin dezala apostu garbi bat 0-3 integrala eskaintzearen alde. Doakotasuna lortu da, unibertsala izan dadin urratsak ematen ari gara, baina ezin dena da planteamendu metodologiko oker batean oinarritu. Eta gure ustez, argi eta garbi 0-3 zikloa integrala izan behar da, izan behar du planteamendu berezko bat, desberdindu bat, eta zaindu behar da, orain arte urteotan Nafarroan aurreskoletan egin den lana, eta orain dagoen nolabait dispertsio edo bateratasun falta hori bildu, eta ipar berari begira jarri beharra dago. Beraz, espero dugu mozio hori eztabaidatu eta aldeko ateratzea.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur!